estrenatuko gaur hauzoan. Euskarazko 16. liburu eta disko azokarekin aurkeztu dute asteburuan Euskaraldia Etxebarrin Udaberri Kulturala programaren barnean. Ez natzerako presena, azoka egona, hauzoan, jende guztian lortzen da elkar, nire jendua jako arrean, munduari bira herrian, azoka egona, azo eurila unanila plazan, izar gorriak bizten da, mozotore hoien ekipan. Txoriak eta hoiarrak, zuaitzak eta gaztak, alfombrak eta zapatak, danskak eta barazkatak, horak zizonen pujamak, ribak eta frutak, eta larrire kioskoan, gazet eta gazetak, azoka egona, azoan, guztian lortzen lakar, nire jendua jako arrean. De la empresa. Amaika egun horietan, ahaldugu guztiara, euskeraz egingo dugu. Kalka gaztegune pati Ruth. Gure asmoa da, hemen Etxebarrin, gero eta euskara gehiago entzutea, eta horretarako Euskaraldian parte hartu nahi dugu. Nik uste dut gaur honekin hasten dugun Euskaraldiaren esperimentu honek adibidez, eman aldigula tresna bat gauzak aldatzeko, ez? Hori bai ez da izango urtebetean edo 2 urtean, baina nik uste dut gaurko honekin eta aurten egingo den Euskaraldiaren asuntorekin bide polita hasiko dugula. Atzean dagoen filosofia da nolabait, babes sozial bat egotea, euskaraz egin nahi duenak patxada batekin egin ahal izateko, naiz eta jakin parean dagoenak ezin diola euskaraz erantzun eta bar, ez? Orduan, hor bi figura izango ditugu, ahobizi izango dira etengabe euskaraz hitz egin nahi dutenak eta horien funtzioa izango da nolabait, euren elkarrizketa guztiak euskaraz hastea eta belarri presten funtzioa izango da horien nolabaiteko babesa ematea, ez? Parte hartzeko euskaraz jakin behar da, noski, eta belarri prest horiek euskara apur bat deintzat jakin behar dute ulertzeko beste esaten ari dan, baina behar bada ez dira kapazak erantzuteko gaztelera. Hala ere, belarri prest horien mesua da, lasai nik ez dizut erantzungo euskaraz, baina zuk egidazu zen nik ulertzen dizut. Gure hizkuntza da, eta niri Etxebarrikoa izan da, gustatuko litzaidake Etxebarri gero eta euskaldunagoa izatea, eta kaleetan euskera gehiago entzutea, eskola euskalduna da, institutoa, eta falta zaigu kaleetan euskera hori entzutea gero eta gehiago.